Zesan dorre. Haze hostik euskirai. Oi, betela nire. Venga, ba, denpori ez da penamizetan ero. Ba, hau gaitik aldendu da. Jode, beste poto bat. Itzetik ultzera. Kaixo, bertxo jaleok. Gaur Tolosa eta Hendaiako saioak aztertuko ditugu. Estutu, estutu. Goazen Tolosara. Ikusten ari garena Tolosako grafika da. Bueno, bai, hau da gure termometroa, eh? Hau ez da epailen boligrafo gorria. Eta lehendabiziko punta edo gailurra sustrai eta Ikerren zortziko txikian jarri genuen. Bai, gero puntu erantzunetan sekulako tiroak sumatu ziren. Eta mainontzin, maila onari eutxita gero, kartzelan oso lan desberdinak eta politiak ikusi genituen. Hendaiako saioa zortziko ondian esnatu zen, Aitorrek eta Ametxek aurraren bizilagunaren aurraren negarra balkoian entzun zutenean. Bai, zortziko txikian lan bete-beterik ez, baino oso ale onak entzun genituen. Ofizio bete-beteak mainontzen seiko motzean entzun genituen. Bai, eta kartzela gora beratxoren ondoren, azkenengo agurrek sekulako arrastua utzi zuten. Bai, agurrak ez dutela puntuatzen ez ditu, baina zenbat balio duten. Galdera gaiztoa! Unai, Klinezak eroan beharko ete doguz finalera. Bersoaren orgasmo kolektibo bat izango den neurrian, ba nik uste baietz. Kontu zibili beharko dugu orduan ondokorik zikindu barik. Ez da kontu zibili behar, zikindu lasai. Bakarkako gai oso zabalak ipinten dozu ez, irekiak. Baina bertzolari gehienek bide bera hartzen dabe. Bueno, bersoariak bide bera hartzearena hori ez da gure problema, hori da bereiena da, eta gai irekiak diala ez nago ados, guk gai ona jartzen ditugu. Zein dira ireki itzurako itziak, gaiak ala bertzolariak orduan? Jendearen belarria. Sarritan paseten da, puntua ipinikeran bertzolariari, aurreko bertzoan erantzun da bela ipini dutzasun puntu hori. Ez duzu inoz eukiten holan bat-batean puntu bat ipinteko gogoa? Eta nola uste duzu sortzen diela puntuak ba? Bat-batean, gai jartzaileak bat-batean. Hori da, hortengo gure montaña rusako erronka. Eta gai triste horiek noiz ateratzen dira ba? Mo, gai tristeak aldira. Batzuk bai? Bueno, hori jasotzen duenaren problema da, ez da paperan jartzen dugun gaien arabera. Tristea izango naiz ba? Ez da, nik esan hori. Tolosako bertxoak aztertuko ditugu segidan. Eta burura lehenengo etortzen zaigun saioa Iker Zubeldi eta sustrai kolinarena da. Bai, Iker Zubeldiak lehenengo bertxoatik, kolpea. Eta sustraik hor dago guztiei erantzun egin zien. Maixu esango dizut, euskera garbian, ditxosozko diploma sartu ipurdian. Ta euskera garbia, alda ipurdikoa, nota nahiko bazendu, neurri neurrikoa, emaidazu propina, kategorikoa, euskera jatorrean, urdaiazpikoa. Puntu erantzunak? Iñaki Gurrutxagarenak. Batzuek jartzen dute sexuaren pare. Ba, sexutik angutxi probatuak daude. Nik bada ezpadare bigarrenan alde. Ezin baitegu bizi hortikan jangabe. Ainoa eta Uxueren ofizioak ze pentsatu eman zigun. Bai, kirola landu zuten, baina emakumeen kirola, eta erlijioa, baina bertakoa. Naizta kandelari den. Pinta errak aurrak, eh? Piskanaka urtzen. Goitik inortxok ere, neri ez dit laguntzen. Jainkoarekin nago, asita beldurtzen, neska pelotariak
ez ditu ezagutzen. Trarai, lararai, lararai, ez ditu ezagutzen. Eta salbatu dula zuk egin diazun komentarioak, ez? Saioan gaia san digutenean san duzuen, bueno, pelotari emakumea zea. Eta horrek dena aldatu duz, nik egia esateko, ba, mutiko pelotari bat ikusiet. Ba, nik ikusi dut gaian aurretik Uxue Fernandez publikoan. Eta gero, gaia entzun detenean, hoxe etorri zaizan de joe, neska izan bartzea. Eta horrekin, da, egia esan eskerra, ez gero hasi naiz errepasu egiten pelotako nere iztegia, da etorri zait dejada, txapa, eta ja. Kartzelako lana, Igor Elortzarena aukeratu dugu, asteko zailena zelako putetxeko kliente baten postura defenditzea. Eta gainera naturaltasunez landuzuelako gai hori. Arrautzau pixkat lehortzen nahi da, txitxu. Azken urtetan kosta egin zait zorion baten bizitzen. Ta pentsatu dut goazen larrua ta beste zera gorritzen. Ona etorri ta bero-bero pasatu ditut bi ordu edo, baietz ustez bizi nintzen, ta enaiz errudun sentitzen. Donostiko esango ez deten auzo batian, kantatzeko deituak genduen Aitor Mendiluzta bilok autobusetik autopian jetxi junginan kantatu behar genduen lekua eta ikusi genduen, ba, bueno, etzekitela antolatzaileek ba, zer zan bertxu ere kasik eta galdetu zuten nondik kantatu bidezu eta bueno, ba, normalian tabladu batetik edo kantatze dugu eta rune karri ziguten ba, kasi kanpineko mai txiki horietako bat eta bilok abitzez ginara mai gainean ekilibrioa egiten da eta gero galdetu eta ze kantatzeko gaiakin da, bueno, ba, gaia jartzea normalian da gaia jartzea, gaia orduan ze karriko eta ba, han ume batek amona mantal gorri bat zebilikin da, bueno, karri ziguten da, kantatu honi bertsuak eta, hola xe, eh? Behin Mendaron, ba, saioa bukatu eta gero hori gehiatu ginen parrandan, da goizeko irutan edo lautan, txosnetan genbiltzan eta txosnak etxe tartetik nahiko hurbil zeuden. Orduan, ba, ertzainak etorri zidan, ba, ua itxi eraztera edo. Eta ni, ba, bueno, bitragoin dan egon, da joan nintzaien, desan nien, ai ba, zuek zertzeate, bai asemean itakoak? Eta esan zidate, a ber, egaina, no tienes andar, edad de andar hasi, bete akasa. Esan asko gozatu dut gaur kantuan. Neregatik baino gehiago, edo ezagit guregatik bezain bat, zegoen jendeagatik eta zegoen giroagatik eta olako berotasun olatu bat sumatzen zen ondoan, ba, olatua hartzeko olatu asko zetozela ikusten zen. Hendaian, asteko Aitor eta Juldoren saioa aukeratu dugu. Etzen ofizioa bera osoa izan, baina kolpeak oso politak izan zituen. Naizta jolaserako genitun bi ordu, itxizazu ateaz egingo diogu, hor daudela jakinda morbo gehiago du. Olako erantzunik enuen espero, zu bai baina ni igual, enaiz jartzen bero, nere ama ez tezu ezagutzen edo, mirilatik begira dago honezkero. Segidan ikusiko degun saioa, Ametxek eta Jon Euriak bainontzin egindakoa. Bai, Ametxi oso postura zaila tokatu zitzaion defendatzea, eta ezezkoa beharrean, ba, galderaren bidetik oso elegante egin zuen lan hau. Garen ez arreba anai, Jone duda bat daukat ai, maite du edo gure amak ez du bakarrik egon nahi. Bakarkako lanetan Jon Maiaren lana aukeratu dugu. Bai, etxe bizitzaren salerosketakin, ba, hiru bertso osatu eta publikoa unkitzea zaila ematen zuen, da uste eta asmatu zula Jonek etxeari berari baino kantatu zuelako etxe barruko maitasun historiari eta, bueno, galerari, ez? Etxe bat ez da bakarrik, adreiluzko materiala, etxe bat
bi bihotz dira, hori baita naturala. Ta, asko gustatu zitean kantakerare bai, nola hartuzun beberen doinua, eta nik karidadeko bentan ikusten nuen. Bueno, gusto kontu ere izan daiteke, ez ditu niri zerbait esateko hainbeste lore eta hainbeste apaindurak ba, ez nahu horrenbeste betetzen, baina egia da, etxea lau horma baino gehiago dela osongi esan zuela eta osongi asmatu zuela horretan. Pasiotan nun nahi dabil, sentimentuen ezpala, eta asturadunik eginkizun printzipala. Ustu ditut kajoiak ta, jaso dut bere apala, orain banoa etxetik, behin hartu nuen bezala. Salgai jartzen det balkoian, pekatua aldala, zoriontsu izan leiken norbaitek eros dezala. Zoriontsu izan leiken norbaitek eros dezala. Torroztu punteria eta hartu parte gure lehiaketan. Asmatu nola bukatu zen bertso hau. Ez didazu hartuko zuk oraindik gaina, nik honetaz badakit semea zukaina, denbora asko aldatu zaigu ala jaina. Bidali erantzuna hh@argia.com edo hh@info7.com. Eta irabazi saski bat, garagardoz, aragiz eta sagardoz osatua. Postre pixkat jan beharko dugu ez ditu. Bai, gainera bertan daukagu lengo asteko sariketako giltza. Ta giltza berai emango dio. Bueno, landuko ditut. Bizkotxo batean. Ta giltza berai emango dio. Bizkotxo batean. Hemen. Ber nordan. Naikari, aio. Zoie bai, urrengo astarte, aio. Nei tokatu balitzen naio. Ez zer dudak, matu, zelaio. Bueno, baina segi behar, zelaio. Zerba zelaio. Zari bai berri matu dituzun. Ah! Bera dago? Eta mainontzin... Baila hori egitzen. Baila. Gatzaik harri ezo? Ez. Ah, gatzipe jango txu. Behien badago gatzana ezu? Meikuak akontxo jatuta bezala.